militante feminista eta emagineko kidea. Erdian Leo Gugeri berigu, bera da Gasteiztarra, berbada edabidetatik ere ezagutuko duzue, eta Euskal Herriko emakume migrante eta arrazializatuen sareko kidea da. Eta nire ondoan, Iraia de la Torre, Nafarra, Azagrakoa, eta nolabait euskalgintzaren alorretik dator, konkretuki hor dago mugimendutik, orain dela 2 urte sortutako mugimendu berri xamarra, eta Nafarroako euskararen zonifikazioa gainditzeko mugimenduko kideetako bada. Bueno, hirurekin orain saiatuko gara lurrera, gorputzera eta bizipenetara ekartzen, lehenengo saioan esandakoak, ezta? Eta uste dut, gauza batzutan zeuren buruak ere ikusi dituzuela, beste batzutan ez agian, hainbeste. Abietuko gara, labur-labur eskatuko dizuet, eta, igual mai errasizu, ez? Zure mugimenduaren kokapen laburra, baina pixka pertsonala baita ere, Eta nola ikusten duzun, nola esan dezakegu feminismoaren, atal horren ordezkari edo haren aurpegi bat bezala. Ordezkaritza baki potoloa dela, baina ez dakit nola esan. Eremu horretatik zatoz, nola ikusten duzu pixka bate nola dagoen mugimendua, ze indargune, ze algune dituen. Eta gero, gainontzeko zuei ere, horixe bera. Laburrean, Vale. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, denoi... Bai? Urbildu mikrofonoa. Igual piztuta zeon, ez? Piztuta zeon? Horregun bada ez. Emanola, papa. Estela urbildu ahora. Vale, oain, hobeto, ez? Vale. Vale, bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, gonbidapenagatik eta zuei menegoteagatik. Orduan lehenengo nire aurkezpena. Ni mugitzen naizen mugimenduak edo, esan dezaketan hitzak eta beraien arten elkar loturik dijoztela, ez? Nik ezagutzako katuaren marko horretatik identifikatzen dut ez, nire militantziaren hildoak mugimendu feministako kide bezala, baita ere mugimendu antiarrazistan kokatzen naiz eta boieroan esango nuke. Ez orduan, pixkat etengabe intersekzio baten kokatzen naizen puntu horretatikan. Dala nire ibilbidea, ez? Eta gero hori oso laburre. Gero jungo gea gauza guzti hauet desgranatzen, ez? Gero militantziaren esparruan nola landuko ditugun ikusteko eta hori dena. Gero horretaz aparte eskatu diazun, ez, mugimendu feministan batez ere helburu nagusiak eta uneko borrokak eta horren harira, nik planteatu dudana da batez ere nik militatzen dudan esparruan. Gero estrapolatu ditzazkegula mugimendu feministara edo bestelako esparru batzutara, baino ordezkari posizio hori pixkat, ez, pixua kentzeagatik, hoi da, bai. Bai planteatu, edo, hemen komentatun nahi nutun gauzak izango ziren, ni ordizi militatzen deten talde feministak planteatzen ditugun helburu edo marko horretatikan, batez ere. Orduan zentzu horretan, guk baditugu identifikatuta helburu batzuk eta indarguneak eta ahalguneak. Orduan hori pixka gainetikan komentatuko ditut. Alde batetik, gure taldean eta markatzen ditugun helburuak izan daitezke, dira, taldea zaintzea ez, zentzu horretan, eta horri lotuta egon daitezken bestelako ekintzak, aisialdiari begira, astebukaera pasa, bilerak, beraiek edo jardunaldietara jutea. Beste helburu nagusi bat da formakuntzarekin jarraitzea, ez, gure taldean batez ere militantzia perfil oso ezberdinek daude eta orduan bai jartzen dugu helburu bat bezala formakuntzarena, ez? Eta beste helburu bat izango litzateke taldeak herrian politikoki eragitea, ez? Eta orduan zentzu horretan, ikusgarritasuna lortzea, herriak parte hartzea gure ekintzatan eta gerturatzea edo zerbait gertu bezala ikustea,
eta herrian batez ere beste eragiteko esparrutan, ez? Beste talde batzuekin aliantzak sortzea, dinamikak irikitzea eta eragiteko gaitasun hori garatzea. Zentzu horretan, gure indarguneak, ez, izango ziren, hau da, aurrekoan egin genuen dinamika baten arira, orduan pixka komentatuko dut oso ondo etorri zitzaigulako, hau lantzea, eta jarri genuen, adibidez, ez, elkar entzuten dugu, izan daitekela zerbait oso, ez, xumea bezala, baina hori balioan jartzea garrantzitsua dela iruditzen zait, ez, anitzak garela, ez, bere horretan, eta hori aberastasun bat bezala ikustea, ez. Gero, ekintzak egiteko nahia, konpromezua gure taldearekiko, baina konpromezu maila ezberdinetan, ez? Hori gero landuko dugu, Gero, beste talde feministekin ditugun elkarlanak, ez? Ze puntura arten batzen gean beraiekin ditugun sare horietan, ez? Ekintzak egiten ditugunean. Lanak nola banatzen ditugun baita ere, ez? Gure artean lankidetzan zeinekin aritzen gara, ez? Eta lehen igual justo Mireiak eta Inarak aipatu duten horretan, ez? Bai igual ez darela oso ezarrita ze balore edo ze helburu, ez? Ditugun hola oso modu zehatz baten, baina bai marko orokorre batetikan, pues hauek izango direla, ez, gutxi gora bera. Eta algunei begira, askotan ateratzen den zerbait dela indar falta pertsonala, ez? Eta hori kudeatzea eta ez kutsatzea taldekideon artean baita ere, ez? Orduan nola zaintzen ditugun denbora faltak, lana eta militantzia uztartzea, eta gero baita ere guri gertatzen zaigun gauza bat dela, ordizibea ez dela taldekide guztien bizilekua, ez? Eta orduan horrek segun eta zeinentza motivazioa gutxiago suposatzen duela, ez? Gero ere, batzuen esperientzia falta, batez ere sentitzen dutelako, igual dalako lehenengo taldea militantziako esparrura mugitzen dana, ez, orduan zentzu horretan, bai sentitzen dutela, ez jakintasun handi bat, eta hori, eta esperientzia falta, eta gero baita ere, estrukturari dagokionez, bai ikusten degula, ez, estruktura hori falta zaigula, ez ditugulako igual hainbeste landu edo identifikatu zein dan gure estrategia, ez, marko oso zehatz baten ez degulako kokatu, baino, bueno, nik hori niretzat, modu pertsonal batean ja bai ikusten dut balio bat bezala, ez, bai kokatzen ditugulako beste helburu horiei begira, ez, orduan, bueno, gero, hau sakonduko dugu, baino, pixkat hori izango zen. Galdera laburtxo, erantzuteko. Zure militantzi gunean, zure herrian, eskualdean, dena delan, militanteak edo jendea erakartzeko, ze puntutan uste zuzaudetela? Jendea etortzen da, komplikatua da? Bai, komplikatua da, batez ere, karo, hor bi maila egon daitezke, bat da herri maila eta bestea goi herri mailan, ez, baiaran. Orduan, hor bai identifikatzen dugu, igual goi herri mailan talden arteko saretze bat badagoenez, orduan hori adibidez, bai gerturatu daitekela jende gehiago, ez, edo gehiago tiratu dezakegula hortik, baino azkenen gure artean eta gure ingurun ibiltzen dien jendeak erakartzen ditugula, ez, eta gero herrin, lehen igual aipatu da, ez, nola esan dezuezuek, unibertsona edo geruzana, ez? Igual gu gehala hori da. Orduan iristen gehala beste geruza horietara. Baina oso markoa nahiko itxi gelditzen dela. Eta horrek baita ere eragiten duela, ez? Gu segun eta zenolako ikusgarritasuna daukeun herrin, edo herriak baita ere feminismoarekiko duen oinarria edo interesa, horre eragiten duela. Leo? Zer esango zenuke? Zuzenduaren kokapen laburtxo bat, zer den edo, eta nola egiten duen lan, edo bestela hartu telefono. Bai, hasiko naiz nire burua aurkezten, kaixo leo naiz, pertsona migratu bat naiz, Gasteizen bizi naiz, eta, Euskal Herrian nagoenetik Gasteizen bizi izan naiz betidanik, emakume migratu eta Euskal Herriko emakume migratu eta razializatuaren sareko kidea naiz, izan luzea,
baita mugimendu antiarrazistako kidea, mugimendu feministako kidea baita ez. Gero sakonduko dugu gai horretan ez, aliantzak eta kontu guzti horiek, ze pixkat dirudi ez, gure jasotzen dugun indarkeriaren arabera zatitu behar dugula gure pertsona, eta ez, espazio ezberdinetan banatu. Baita ere pertsona genero eta sexu disidentea naiz, eta esparru horretan baita mugitzen naiz pixka bat. Sarea kokatzeko, gaur nago kolektibo migratu eta razializatu ordezkatzen, nolabait, azkenean, gaurko egunerako, pixkat momentu bat hartu izan dugu, zen, ustere karri nahi dugun espazio honetan, pixkat gure azkenean aipatzen da puntos berniak, ezi pandemiak, ezi izdakiz zer, eta ni nago hemen, bozera maile bezala. Sarea nortzuk osatzen dugu, naiz eta gure izena izan emakume migratu, guk esaten dugu jarri nahi dugula fokoa arrazializatu ditzan. Guretzako da garrantzitsuena, ez azkenan batzuetan agertzen da debate hori dugu, zer den migratu izatea edo izatea, hemen Euskal Herritik Alemaniara joan den pertsona bat Europarra hartu dezake migratutzat bere burua, baina nabarmendu nahi du arrazializatuak izatearena horrekin dakarren indarkeri estrukturalarekin. Espazio misto bat gara, hau da, emakume edo gizonak ez garen pertsonak bakarrik daudela, arrazializatuak, ez daudela kidetzurea gure espazioetan, eta espazioetator baita ere lehen aipatzen zen, ez dakit nahi dapatu izan den, baina, sarea osatzen dugunok, bai partatzen dugu espazio mistoetan, mugimendu feministan, bestelako esparruetan, baina bai puntu baten elkartu ginenean, zepizkat kontatzeko nondik datorren asuntoa, azkenean emakumenean geneukan guztiok zen espazio misto baten beharra, ez? Azkenean uste genuen baita espazio ezberdinetan gure, ez da esan ez, beharrak edo gure biztipenak ez dela erdian jarriz, eta bete faltan botatzen genuen hori. Eta horrekin bat, nahi genuen, gure espazioak izatea guk ahotsa eramateko, eta osatzen dugu pertsona emakume eta ez gizon arrazizatu migratu, Afrikakoak, Abiaialakoak, Euskal Herria bizikarinak, sarean gaude Gasteizen, Iruñan, kide batzuk daude Bergaran, gaude pixkat zakabanatuta. Orduan, gure propuesta nolabait izango zen, ez gure arbasoen borrokarekin aurrea jarraitu, eta feminismo bat eraikiz, feminismo horrek arrazakeriaren kontra borrokatzen duena, kolonialitatearen kontra borrokatzen duena, eta orden patriarkalarekin borrokatzen duela. Taldea 2016 urtean sortu zen, gaur egun jende batzuk pasatu izan dira taldetik, ez dago, baina handik emakume migratu militatzen zutenak espazio feministetan eta antirrazistetan topatzen ziren gure bizipenak eroerak hemengo Euskal Herrian emakumean jartzeko, ez? Eta gero gure artean konbokatzen hasi ginen, 2017 bildu ginen Juberkiz Espinosarekin egotzela Donostian, eta handik aurrea hartu dugu espazio propio bat erreflexioa botatzeko, horrea jarritu dugu, ez? Al final, hori, espazioa da iztegiteko sistema kolonial eta rasistaren barruan, zeharkatzen gaituzten egoera horietaz, eta gure narratiboak propioak eraikitzeko batez ere, azkenean espazio batzuetan eman izan da, lehen aipatu izan dugun hori paternalismo horiek, apropiazionismoz, eta, halako edo potere dinamika batzuk eman izan dira. Argi daukago ez dugula nahi espazio mistoekin ditugan harreman apurtu, hau da naiz eta espazio ez misto bat aldarrikatu, horrek ez duzan nahi ez ditugula bestelako aliantzak sortu, ez dugula parte hartutzen bestelako espazioetan, baina bai aldarrikatzen dugu dela gure espazio propioak eta handik erekitzen dugu komunitate bat,
binkulo batzuk, bai afektiboak eta bai politikoak gure artean. Eta, bueno, momentu batean, gaude hori sortzen, pentsatzen gure artean zaintzen, eta, bueno, horrela esan da, bai da espazio bat noski politikoa, eta eramaten dugu baita ere zaintzetarako, azkenean ez da, como ez gara batzen, eta benga, agenda politikoa aurrera, ez? Claro, hain sakabanatuta gaude, pues, ezakit, hilabetero edo bi hilabetero, segun eta aldugunean, saiatzen gara aurrez aurre biltzen, egun bat edo asteburu bat hartzen, ez dakit, sukalatzen, konpartitzen, nola gauden hori, pues, galdetzen, bueno, ez, beste zaintza espazio bat, esango nuke. Ireia, zuk zer esango zenuke hor dagoren inguruan, eta nola antolatzen zarete, eta... Bale, bai entzuten da ez. Ni Iraia naiz, Azarroko naiz, Herriberakoa, eta bueno, Herriberen batez ere militatzen dut Euskararen aldeko mugimenduan, eta bueno, kasu horretan zehazki hor dagoren herri dinamika inditzen dugu espazio horretan. Gero bai egia da unibertsitatean beste espazio batzutan militatzen dudala, bueno, etorri naiz hortaz hitz egitera ez, hor dagoren, eta bueno, euskaltzalen mugimenduaren inguruan nola dagoen momentu honetan Herriberan edo, bueno, Herriberan eta erdi zonalde horretan Nafarroan. Nik esango nuke, hor dago sortzen da behar batzuetatik, ez? Bai ikusten genuen Herriberan bazeudela adibidez agente oso potente bat zena, eta badago oraindik ez, agerraldia dena, baina nik uste agerraldiaren helburua eta agerraldiak egiten duena da batez ere euskara sustatzea eta normalizazio prozesu batean zagetzea normalizazio prozesu batean jartzea euskara batez ere dinamika batzuen bitartez non euskara ez da bakarrik politika baizik eta euskaraz hitz egiteko, mintzatzeko eta espazio horik irekitzen du agerraldiak. Eta guk ikusi genuen behar bat ez bakarrik euskara sustatzeko, baizik eta euskara fobia hori kentzeko, ez bai egia da existitzen da zonifikazioaren ondorio soziologiko batzuk eta hori da guretzat, edo nik ditzen duguna ez euskara fobia. Hor dago sortzen da zonifikazioari ez edo lelo horrekin eta paradigma berri bat sortzeko euskararen inguruan Herriberan. Orduan sortzen da 2021 batean ez, con la declaración de Cortezen egin genuen adierazpen horrekin, ez eta zergatik Cortezen oso simbolikoa delako Nafarroko azken herri horretan egitea adierazpen bat euskararen alde ez, jende oso anitz bat elkartzeko eta ere aldarrikatzeko guk genuen egin eta egiten duguna da Herriberatik mugimendu bat abiatzea. Hau da, hau ez dela etortzen kanpotik, hau ez dela etortzen Iruñetik, hau ez dela etortzen EAEtik, baizik eta guk Herriberako jende hori nahi dugula euskara horregotea eta normalizazio prozesu batean ez bakarrik kaleetan entzuta euskara edo bizitza euskara baizik eta ez egotea erasoak euskararen kontra. Hau da, ez da normala ikustea zure herrian dagoela pankarta bat barkatu edo ez dakite nola egiten diren olako plakitak Nafarroko gobernuek egiten dituztenak, ez? Eta egotea euskara zen euskaraz dagoena tatxatuta edo dena den. Orduan, guk sortu ginen helburu horrekin ez hainbeste euskara sustatzeko baizik eta espazio bat irekitzeko paradigma berri bat sortzeko zonifikazioaren kontra eta ere bai zailatzeko zonifikazioa azkenean egoera injustu bat dela Nafarroa guztiarentzat, ez bakarrik Herriberarentzat edo zonalde ez euskaldun dena, juridikoki ez euskaldun horretarako, baizik eta apurtzen duelako Nafarroako kohesio horrekin, eta azkenan egiten duela nabarros de primera y de segunda, ez, batzuk daukate eskubide batzuk, eta beste batzuk ez ditugu eskubide horik, ez da euskara ikasteko normalizazio batekin. Eta nik uste, pixkat hortik da sorrera eta helburuak.
Ez dakit azten dugu izan, baina. Bai, eta Idoia zer esango zenuke, 21 sortutako mugimentua da, nola izan da pixka bat jendea erakartzeko prozesu hori, lehen Maiderrek ere aipatzezun, da Marinak eta ere aipatu dute, geruzen esate genuen hori, ez, geruza bat dao erdikoa, trinkoa eta muina, gero bigarren eruza bat parte hartzen duna, baina zea gutxe horrekin, da hirugarren bat, bueno, ba, puntualki nolabait apuntatzen dana, ez? Bueno, zuen kasua nola izan da, hori nolabait estuti jartzea, jendea erakartzea, nola indargune, aulgune? Ba, jendea erakartzeko eta, bueno, batez ere, ba, nukleo hori komien artean jartzeko, ba, nukleo bat egiten duena, ba, koordinazio bat herri guztien artean, nukleo sustatzeko bai egia da dobila ja, como perfil batzuk identifikatutak, hau da, herriberako jendeak aurpegi ematen ditugunak euskararen alde. Eta hori da, ez dago jende asko hori egiten duena, orduan, badakigu nortzu garen, jende hori, ba, orduan, nik uste, ba, jende horien artean ez, eta bai, ba, ja parte hartzen ditugun nok beste espazio batzutan adibidez agerraldian, aika edo korrik antolatzen eta bar, jende hori ikusi genuen hori, zegoela beste behar bat edo beste edo bide batetik joan behar ginela, orduan hori egiteko edo lehenengo antolaketa hori egiteko ez da izan oso zaila, horrela ditzeko. Bai egia da gero, zabaltzeko askoz, bueno, nik uste askoz zailagoa dela batez ere, dagoelako super sartuta ja, azkenengo, nik esango nuke, 30 urte hauekin, zonifikazioaren lege horrekin, dagoela super sartuta. Ideia bat de, euskara ez da gurea, euskara da kanpoko movida bat, orduan, gainera etortzen bazara, euskararen inguruan hitz egiten, zade, guz apaltzen eta zeo zer inpozatzen, orduan asko zailagoa dela jende berri horren gana heltzea, eta hori da guk zaiatzen dugun egiten pixka zaletzen engoera hori injustua dena. Gero, bueno, tokiko baiegia da aldatzen dela egoera. Daudela herri batzuk askoz errezagoak dinera, komilen artean errezagoak da, errezagoak besteekin konparatuta direnak, hortaz edo hori zabaltzeko, baina, bueno, nik uste momentu honetan gaudela batez ere lehenengo fase horretan de, nukleoa sustatzen eta lehenengo horbilpen egiten herriekin. Leo, orain zuri galdetuko dizut, da gero, galdera berdina zuentzat, ezta? Pixka bat hitz egin nahi genuen baita ere Gidoian jasota dago militantzia eredu ez. Zuek oso gaztea zarete. Gau, jarri deu lehen militatze zen, ez da ginola, eta behar ez duzu ezagutzen edo. Baina, zaigu ez da interesatzen, badakizuen ez lehengo militantzia. Da, gaur egun nola militatzen da. Eta seguraski, diferentea da baita ere, zuen talde bakoitzeko, esango dugu, soieto politiko hori edo militante hori nordan eta ze ezaugarri ditun, ez da? Baina nola militatzen da? Esan behar dut, gaztea naizela, baina sareko gaztena, Vale. Orduan, bueno. Mai honetan, esan dena. Bueno, bai, baina diot, sarean dagoela jende igual daramala ez dakit, 20 urte militatzen eta bai eta haien jatorrizko realetan ere militatu izan dutela, orduan, pues, haiek igual bizi izan dutela igual kontraste edo konparazio edo, ez, alde ezberdinak, nik uste, militatzea dela, lehen atera izan dela, hori pertsona migratoen kontua, parte hartze soziala eta guzti hori, eta askotan, lehen ez dut aipatu, baina, sarea osatzen dugu, ditu biztipen lan egoera oso ezberdina gure artean ez, batzuk prekarizatuak, beste batzuk prekarizatuagoak. Orduan militantzia askotan, inkluso ikusi izan dugu, como, militatzeko kapaza baldin manez, inkluso privilegio bat bezala ikusten dugu, ez? Igual baditu kideak, igual badituztela bakarrik pare bat ordu libre astean, ahal dutena, gorputza jartzen dutela, baina ez beti ez, eta militantzia nik uste dagoela baldintzatuta sistema zapatzailearekin, eta, ez dela lineal, momentu batxetan zaudela hobeto txarrago, baina
azkenean sistema honetan sustengatzea pertsona migratu bezala arrazizatuak zailtzen du, ez? Askotan priorizatu behar duzu biztirautea, lan bat izatea, gutxieneko errekurtsoak izatea, eta beste batzuetan zargatzen da osasun mentalarekin. Azkenean nik uste baita militatzea eta borrokatzea denbora guztian nekagarria bihurtzen dela, eta, adibidez, basarrean izaten ditugu garaiak edo momentuak non egiten ditugula barneko gauzak, barneko lanketa, gure artean, eta gero kanpora begira ez, tailerrak, hitzaldiak, alako gauzak, eta momentuen batean ez da nekagarria bihurtu daiteke, edo energia guztia azkenean egun osa gauzak salatzen, oiukatzen, kentzen zaitu, eta daude momentuan non jartzen dugu lehentasun bezala zaintzea gure burua, ez da, ezin gara denbora guztian kanpora borrokatzen egon, zaindu behar dugu gure burua, eta bai niretzako izan da prozesu bat, bai askotan dirudi kalean egon behar garela, edo militatzeko modu bakar egon behar dela, edo nik militante txartela izateko joan behar naizela mani guztietara, 5 asanblada astero, eta edo erresistentzia egiteko moduak, eta horretaz hitzaiten dugu gehiago, erresistentzia moduak sistema honen barruan, igual niretzako erresistentzia zan daiteke, kari batean, martxoak sortzeako mainan ez egotea, porque nekagarra egiten zait, violentoa izan daiteke, eta naiz eta espazio feminista baten egon, topatzen dituzu, terfak, arrazistak, bestelako porfiliak, non? Por lo que sea, elkartzen zareten espazio baten, eta seguruago edo segura bihurtu daiteke. Orduan, haitute momentuak non militatzea guai, baut denbora, baina beste batzuetan da, eske ez dakat indarrik, eske ezin dut ez da sostengatu nire burua, ez? Eta orduan, militatzea pasatzen da 3. plano batera, eta hori ere ondo dago, ez? Ezin dugu beti kanpora ematen egon eta ez barrura. Kolektiboaren barruan zaintza sistemak edo zaintza moduak eta hartzen dituzte aktibatzen dira, Nik zarean gertatzen zait gauza berezi bat, digusten momentuan topatu dudan espaziorik seguruena, eta niretzako kriston erresistentzia izan daiteke asteburu pasatzean erekidekin gozatzen, dantzatzen, jaten, momenturen batean ukiko dugu agenda, ez? Baina nik uste dela arnazgune bat ere sistema kaka horren guztiatik, eta areta indarkeria gutxiago jasotzeko espazio bat, eta horrekin da erresistentzia, bezala, ez? Azkenean, matxakatzen gaituen sistema baten egotea bizitzaz gozatzea, eta alako momentuak izatea guretzako erresistentzia, ez? Gure burua zentroan jartzea alako espazioetan, erresistentzia eta horrela. Bai, zaintza. Bai, hoi da. Bale. Bai, guk bai markatzen dugu, ez, zein da hitz egiten dugu askotan, ez, zein da militante eredugarria, ez, edo zentzu horretan. Ta noski identifikatzen ditugula marko baten izan dana, ez, bai eragin duela presio eta karga handi bat, ez? Nun igual gu edo talde batera sartzen garenean, ez, hor sortzen dan pertsona, prozesua eta taldearen inguruko dialektika horretan, ez, aber norbanako bezala nun kokatzen garen. Ez, orduan, bai identifikatu degula, gu talden hasieran sartu ginenen, ez, izan zala, igual herri askotan gertatu daiteken bezala, txosna batzordetik protokoloa lantzeko eta egunmore bat egiteko, ez? Eta orduan, hortikan ja hasi ginen, pixkat ikusten bai behar degula, hau feminismoaren lanketa bat egitea, baina gure egunerokotasunari begira, ez? Eta orduan hortikan, hasiera batean zeuden perfilak edo bai eragin digutela guri gero ondoren gaur egun daukegun taldearen konfigurazio horretan militantzia eredu hori markatua izatea edo sentitu dugula baita ere zentzu baten, ez? Orduan, guretzat bai dala garrantzitsua
identifikatzea, batez ere hasieran lehenengo harrerak nolako dien, ez? Pertsona hau ezagutzen dugu, ez dugu ezagutzen nundikan, egonda herrian, ez da egon, ez? Orduan, lehenengo harrera horiek baita ere garrantzitsu die, eta gu taldekideen artean askotan hitz egin dugu, ez? Batzuk bai sentitu direla, momentu askotan, ni ez naiz militante bezala, ez? Ni sartu naiz talde feminista batean, nun behar pertsonal batzutatikan abiatuta, ez? Eta interes pertsonal bat izan da, nahi dut jakin, ez? Zer dan hemen egiten dana, edo pixkat interes hortatik, ez? Interes pertsonal batetikan. Eta ikusten dugu behar bat, baita ere, zentzu horretan ez, militante perfil ezberdinak irikitzarena, eta balioan jartzearena hoiek denak, baita ere, ez, orduan, horretarako baita ere, igual guk askotan, komentatu izan dugu ez, nola, eta ze puntutan gauden bakoitza, ez, izan dugun historiagatik eta bizipenetatik, ez, orduan, militante eredugarri horrek suposatzen dizkigun karga horiek, saiatzen geha zaintzen, zentzu baten. Gure militantziako eredu horretan, noski daudela lan karga asko, eta demora guztin sentitzen dela presio bat, nun ikusgarritasuna, eta kanpoan egotearen horretan, baino bai lehenesten degula taldearen zaintza, ez? Identifikatzen degulako militante oso ezberdinek gaudela, perfil ezberdinak. Gero igual dago herri mailan koordinadora, eta koordinadora batzuk esate dute como un tiro, gauza batzuk erabakitzeko orduan. Hor militanten perfila daulako, ez dakit nola esan, beste modu batea organizatzen ditugulako gauzak, orduan, ikusten degula mailaketa bat zentzu horretan. Eta horrekin batean nahi iruditzen zait, naiz eta igual behar pertsonal batzuetatikan erabaki edo autua hartu talde feminista batean sartzearena edo bestelako talde batean, iruditzen zait prozesu baten parte izan barra daukela, edo zen mugimendutan, politikoki eragiteko begirada horretara irikitzea. Baina horrek ez dizula ekartzen hasiera baten, hori prozesu baten parte da, taldekide askok esaten dute, karo, ni hasieran ez bali maet ezagutzen herrian zer da mugitzen dana, edo talde feministen inguruan, edo bestelako eragileen artean zer nolako harremanak dauden, orduan ez dut ezagutzen errealitate hori, orduan hori prozesu baten parte dela jartzen dugu mai gainen, naiz eta hasieran igual militantzia eredua, igual suabeagoa edo izan, orduan ikusten degula horren parte. Eta gero hor, ezagutza horrek baita ere ekartzen dizkigula, herria bera edo bestelako esparruak analizatzeko gaitasun bat, igual beste eragiekin ditugun botere harremanak, igual, zakit gure herrian adibidez, kiroletako eragile, kriston indarra dute, eta orduan hor, bai euki genuen gatazka bat, eta zentzu horretan ikusi genuen gure ahotsa ez zeola posizio berdin batean, eta orduan herriak baita ere zeini begira dagoen, eta gu hor kokatu behar garela, estrategia politiko bat eraikitzeko orduan, baino lehentasunak baita ere hor eukita, presente. Bai. Nik uste, eta hor dagoen kide bezala, gure militantzia oso ezberdina da, batez ere, herri dinamika bat delako. Hau da, ez da talde finko bat egiten dituguna gauzak gure izenean leku konkretu batean. Baizik eta bai antolatzen gara militante perfil hori batzuk, gero beste esparruetan bai militatzen dugunak, como plankintza bat egiteko, baina ez da eres plankintza bat egiteko, bizik eta herriekin harremanak egiteko. Hau da, gure helburua da batez ere lokal hori indartzea edo herrietan talde txikiak sortzea, jende, herrietako euskaltzaleen artean, hau da, ze batzutan ez dugun ez hitz egiten euskaltzale garela edo nahi dugula euskara bultzatzea gure herrietan edo Nafarroan, ez gara elkar ezagutzen ere ez gure herrietan. Orduan pixkat gure funtzioa da batez ere ezein beste guk hor dago bezala, baizik eta ustea herrietako jende hori gauzak aurrera eramatea. Orduan egiten duguna da hori esan dudan lehen perfil hori bilatzea herrietan, eta perfil
horrekin harreman bat egitea eta joatea jenherrietara pixkat lantzeko de bueno, nola ikusten dugu hemen egoera, zer aldugu egin, ez? Eta pixkat hor dagoren artean, ez nukleo horrekin artean eta herriko peña jende horrekin harreman egitea pixkat hori horrera emateko lokalean, eta nik uste hor dagoela adibidez ezberdintasuna zuek esan duzunarekin, azkenan gure lanera gehiago koordinazio edo bezala egitea, batez ere ez dagoelako beste gizarte mugimenduak horrela oso antolatuak gure espazioetan, orduan hori bai ekartzen ditu azkenean zailtasun gehiago, aurrera eramateko bai ekintzak lokalean eta gero baita ekintza negoziak adibidez egin genuen manifestazio bat Uteran urri honetan hori aurrera emateko zu bakarrik edo zu agerraldikoekin eta aikako jendearekin, baina ez da ere ez militantzia hori zuek esan duzune da militantzia ez dakit nola ditu hegemonikoa dena edo denok ezagutzen duguna. Oso adoz nago Maiderrek esan duenarekin rollo gure prozesuak ez, igual taldeak badu prozesu bat, baina taldearen parte de garenok ere gure prozesu propiak ditugu eta oso garrantzitsua dela nik uste prozesu horiek ezagutzea. Osea, askotan, claro, azkenan alako espazioetan ematen dira bapatean jendea agertzen eta ezartzen direla, edo nekatzen dela, edo horretzen dela, eta ez duela galdetzen, no? Osea, galdetu beharko genuke ez daudenak, zaitik ez daude, no? Edo zein zaitasunak dituzte baita alde horretatik, eta gero baidere igual militantzia orokorrean esparrotan ematen den gauza bat dela, saltzen za talde batean, eta lehenengo pentsamendua da, nik ez dakiten beste honen ingurua, nik ez dakit idazten, nik ez dakat ez dakit nola esan, ez dakit maia, ez dakit espezializazio bat honekin, eta nik uste, errepikatu behar dugula ez, nik uste bakoitzak eman dezakeela, dozen, un poco, ez dakit nola esan euskaraz, no? Baina, dar desde lo que tú eres, desde lo que tú aportas, eta horrela da, bai fijo, pues egongo dira norbait oso ondo idazten duela, eta igual lagundu dezakela ezagite testuak idazten eta beste no seke, baina nik uste azkenean jendea gutxi esten duela bere burua, no? Ni ez naiz hain kapasa, ni ez naiz osartzen hau egitea, eta naiz eta taldeak ritmo bat eraman eta prozesu bat eraman kontuan izan behar dugu bakoitzaren prozesua. Bai, lehenaztu zaitela. Vale, eta hor baitaren sartuko nuke talde hauetan ematen danetan informazioaren eta botella harremanen kudeaketa. Ez, azkenen, segun eta ze perfil gaientzen dan taldea dinamizatzeko edo ez, zentzu baten, askotan ikusten ditugula olako markotan ez dakitakta bat egiten, edo ez dakita hau egiten, orduan, bagoazen hau elkarrekin akompainamendu bat bezala egitea, ez, eta kolektibizatzea ezagutza hoi, orduan informazioki bar degula eta botere harremanek kudeaketa bat baita ere, ez? Ez eroitzeko jerarkizazio baten edo bestelako elementu batzuta. Nik uste horrekin lehen aipatu duzuena ez dagoela edo orokorran ez dagoela errelebo generazional hori gertatzen zeguna adibidez, nik militantzia dudan lekuetan ere bai unian batez ere. Azkenean gertatzen dena batzutan ez dakigula oso ondo egiten transmisio fase hori, ez? De nila joan behar naiz talde honetik, eta orduan nola egingo dut nik nire jakintasun hori transmititzeko, ez? Kide berrei, ez? Ez emateko ere ez botera harreman horik eta ez jeisteko paternalismo batean de no, tienes que hacer así, así, así. Horrela izan beharrelako eta listo, izek eta elkar egiteko denon artean hori behi. Horrek denbora gehiago suposatzen du baita ere, ez orduan askotan igual como azkartasun honek ez zaitula guztien igual denbora hartzen eta ibilbide hori eramaten, ez? Eta ez dakit imagina, espazio kolektiboa dela gazte izenarekin eta kontestu zehatza, baina baita nik ez dut uste nola baite prozesua bizitan dutenak ospain behar dutela, ez? Eta batean nik uste bai egon behar dela azkenean erako espazioak da un elkarri ikasi konstante, osea nik ikasiko dute haietaz, haiek nik ikasiko dute, eta
azken egiten dugula guztiok taldea, askotan dirudi sartzen zela dinamika bate, eta bueno, gara talde bat eta taldea ezak zer, baina guk gara taldea guk egiten dugu, eta nola guk, ezakit, bezan duzuna banatzen ditugu boterea harremanak, nola goiatzen dugun alde horretatik, eta bai zarean jodao asko ikasi dute, osea, zarean niretzako izan da, ibilbide ezberdinetako emakumeak jatorri, baita ere formakuntza ezberdineko emakumeakin konpartitzea, eta ikasi dukiago bazkari batean, mahai baten bizitza zitze egiten, edo kerroio tailer batean, osea, esan nahi dut, nondik ere banatzen dugun informazioa, osea, azkenan alako elkarrizeta informal batean elkar truke bat eman daiteke, eta ez da ni, osea, ez da como kokatu behar naizela goian zuri erakusteko, ez? Eta zuk ez dakizula ezer, edo ja nik uste dut helduagoa dena ez dakiela ezer, zer duagoa da, nik ustean. Eta guain, gaia pixka bat aldatuz ez, baina aipatu ditugunan ikerketetako bat ere bazen pandemia, ez da? Eta pandemiak, pandemian ginenean, ez da, eta orokorrean nahiko argi, titular batzuk agertu zian, ez, esan nahi dut alde batetik kaltetuenak emakumeak, edo zaintzaren ardura hundien hartu zutenak, kaltetuenak emakume migranteak, eta beste alde batetik kaltetuetako hizkuntza euskera, ez, nolabait EAen behintzat, eta zoritxarrez Nafarroko erdikunetik bera ez, baina eskola hizkuntza bat, beraz nolabait espazio gabeko hainbat eta hainbat jende euskara entzun gabe, edo euskararekin kontaktua kasi moztua, ez? Bueno, esan hemen zaudeten hirurok nolabait titular kanpoko hileetatik nolabait emakume migrante eta euskara izan ziela pixka bat kateregi aulenak, ez da, pandemiaren ondoren, edo pandemia garaian. Galdera hori da, zuek nola zuen kolektibo, erakunde, mugimenduan, militantzian, pandemiak zer suposatu zuen, eta ondoriorik utzi ote duen, zerbait aldatu ote dan. Iraia, pandemia ondoren sortu zineten, baina, bueno, Bai. igual horregatik. Bai, hori da, bueno, esan behar nuena batez ere, guk hasi ginen hori, antolatzen pandemia eta gero, baina bai, pandemian utzi zuen leku bat, nik esango, leku bat edo espazio bat berriro birpentsatzeko ez, zeintzuk dire erronka berri hori edo hausnartzeko ere bai, pixkatzen izan da pandemia arte ibilbidea eta zein izan behar da hemendik aurrera pixkate. Hausnarketa hori egiteko, ze paroiak bai erabili behar ditugu gauzak egiteko, ez da nik uste hor egon zela hausnarketa hori, de bueno, nola dago eremu juridikoki ez euskaldun horretan euskalaren gaia nola dago ez bakarrik administrazioan partetik baizik eta bai soziologikoki, eta bueno, egoera honen aurrean zer ikusten dugu antolatzea berria dena eta perfil berri horretarako heltzeko. Eta nik uste, bueno, azkenean batzutan hartzen dugula pandemia garaia como algo muerto, ez genuen ezer egin eta hor geratu zen gauza como si nada, baina bueno, nik uste bai beste bide batetik, bueno, erabili genuena gauza berriak antolatzeko eta bueno, bai, hausnartzeko egoera bera momentu horretara arte eta hortik abiatzeko. Vale, gu justo, herriko taldea pandemian ez, desagertu, desegin izan, orduan, bueno, hori izan zen ondorietako bat, ez? Azkenen egie da justo gure talden izan ditugula panetorri asko eta orduan iritsi zen urte horretan egon ginen pentsatzen en plan nola reaktibatu dezakegun talde hau, ez, herri mailan. Eta azkenen erabaki genuen tiratzea pixkat inguruko jendea, ez, maila horretan eta beraien gana gerturatzea eta aber interesatuten taldean parte hartzeko. Eta gero etorri izan pandemia eta orduan dena bertan bera gelditu zen eta ez zen
Ez genuen sarerik, ez genuen talderik. Orduan, nahi horrek pertsonaki bai eragin zitela, zentzu baten dugun azkenen impotentzia handia sentitzen dezunez, ez dagoelako estruktura bat markatuta eta ez dagoelako talde bat artikulatuta, interpelazio politiko bat egiteko. Orduan horrek nik uste bai pertsonalki eta bai beste taldekide batzuk bai gertatu zaigula, mina handia eragin dugula horrek, orduan gero nola egin, hau, ezakit berri dezertatzeko, baina behintzat oinarri batzuk egoteko zentzu horretan. Orduan, bai utzi dola marka handi bat zentzu horretan, eta bai nik ikusten dut baita ere denborak aldatu direla, eta orain bai lehenesten ditugula, igual gure artean ditugun sareak, gure artean ditugun aliantzak, taldea indartzea bera, eta bai ikusten dutena da zentzu horretan helburu horrekin, ez egula sentitzen askotan politikoki eragiteko botere bat dugula sentiaraztea, hori ez da gertatzen gure kasuan behintzat, hori danek egiten dudan irakurketa. Ez azkenen pandemiak zentzu horretan erakutsi digu ez geundela artikulatuta, ez geundela estruktura bat markatuta zentzu baten, eta orduan gaur egun taldearen konfigurazioak baita ere ez eragiten duela zentzu horretan nun ezakitze puntura arte sentitzen gehan eragiteko gaitasuna dugula herrian edo ikusten baldin badugu jendea ez dela gerturatzen, orduan nun dago boteri hori, ez? Nun dago, barkatu. Kelio. Nun dago, ez? Ai, ya se me ha ido. Nun dago ez eragiteko dugun presentzia hori, ez? Orduan, bai, guretzat desgaste handia izan da, zakit. Pandemiak denetarik gertatu izan dela, alde horretatik bapatean bagenituen kaleak supermilitarizatuak, orduan bai korputza arrazializatuak geneukan segurtasun sentsazio hori guztiz desagertu izan zen, ni gutxen ez nahi sentitzen lasaiago hainbeste kotxe eta polizia ikusten eta reidadak eta nolabait kontestu horretan legitimizatu izan gehiago korputz hori dan kontrola, alde batetik, gero bestetik, ezagite kaleetan saltzen duten jendea, ekonomia eskutuan lan egiten zuen jende guztia, bapatean ezin za kale batera, imagina egoera administratibo irregular batean zaudela, orduan ezin duzu justifikatu lan egazoa zela, eta bapatean estatutik alternatibak jartzen zaizten dira, erteak eta lako gauzak, baina populazio migrante bat edatzen da horren kanpo ez, eta azkenan ari za ikusten dala kristen egoera, aukera batzuk daudela dirudela, baina aldi berean ez, eta gero, sarean hori izan da, bakoitzak bizi izan zuen bere prozesua etxetik, zaiatu ginen elkartzen, egin genituen pare bat sesio badaukagu mugimendu anti-arrazistako kide bat psikologa dela, aprobetxatu genuen berarekin zoomen bidez zeak egiteko, biskatzek ehatzeko, azkenean ez. Zen dana, bakoitza bere etxean bere prozesuarekin, gero bai mugimendu antiarrazistan eta lako espazioetan haste ginen egiten erresistentzia kutsa, ze jende segun kriston prekarizatuta, orduan ez dakite janaria edo diru pixka bat sortzeko sare bat edo kutsa bat, jende egoera horretan zegoen jendeari nolabait sustengu bat zaizten emateko, eta gero zarean ere indartu egin ziren bilera virtual eta gaur egun nolabait mantentzen dugu eredu hori. Igual batzutan pasa daitezke pare bat hilabete ez ditugula gure aurpegiak ikusten, orduan Zoomen bidez eta alako plataformak ez di aurrez egotea bezain efektibo, baina gutxienez ez zara desanklatzen, bapatean alako espazietan parte hartzen duzunean eta bapatean krisis momentu vital batean zaudenean desmarkatzen zara eta emazten dizu apuro esatea, horren ez din nahi egon, horren ez nago,
sorrela pixkat. Eta ez dakit, adibidez, pues, salak eta pilo bat eman ziren, bai, batez ere Bilbo, San Francisco auzoan, ez dakit, ezagutzen duzun dagoen egoera, dela auzo bat dagoela oso kriminalizatuta, eta dago kriston kontrol poliziala, eta adibidez uste, pandemia garaian izan zala, bueno, sin más, betiko, erasak, baina, bueno, sin más. Alako egoerare areagotu egin ziren, eta batean ez dakit mundu guztia bihurtu zen polizia, eta batean, venga, burgesu tal, eta batean kriston individualitate ikusi genuen, eta gero horrekin bat saretze baten beharra, edo artikulazio baten beharra, hori, ezakit. Piskat, solidaridad barrial, deitzen dena. Beste gai bat jarriko dute mahai gainean. Erakunde publikoekin ze harreman duzue? Harremanik baduzue? Harremanik eduki nahi duzue? Zer uste duzue nolako izan barko lukeen? Edo ze indargune, ze alguna ditu? Leo? Jarretuko dut. Claro, ahí se da un poco... Claro, ez da dugu, bueno, ez da superantikapitalista, ez dakiz zer bat, baina zarea bezala ditugu como bi ikuspuntu horrekin, ez? Pues alde batetik, nolabait, bai zaila da gure bizitza sostengatzea, eta horrekin guk uste pedagogia hori nolabait lan bat bezala hartu behar dela, azkenean segiten dugu Euskal Herria tur, bueno, ez da dut horrela, no? Baina esan nahi dut, azkenean behar ditugula espazio batzuk ez ditugula, adibidez ez dakit gure espazioetatik ez ditugula ez espazio autogestionatuak, ez espazio okupatuta, erabili ditzakegunak. Orduan da, como, bueno, pues, kukuste, nolabait kontribuitzen dugula ekonomia honetara eta zerbitzu horietara, orduan guk ere ahalduntzen moduan ikusten dugu gure burua erabiltzeko, erabili, merezi dugula espaziorik erabili, hemengo jendeak erabiltzen dituen bezala, horretako dela, eta, eskiz da izan dugu esan nahi nuen, baina, barkatu, hori. Eta hay una frase que dice, ¿no? Pues es que con las no se puede tirar la casa del amo con las herramientas del amo. Pues antzeko zeo zer, osea, pentsatzen dugu, baina liberean gu dela borrokatzen padroiak jendea inmigratuari lortzeko, erregularizazio bat lortzeko, pues erakundetan sartu behar gara nola baite, es como, orduan, pues, modu estrategikoan, esango genuke, pues erabiltzen ditugu espazioak, adibidez, eta hierrak emateko, pues, emakumeen etxetan egiten ditugu batzetan, halako espazioetan, eta hori, al final, eske, gutxienez, pues eta garraio ordaintzeko eta gastuak urritzeko, o sea que tampoco nos hacemos ricas por hacer cosas en el ayunta, baina bai adibidez zarean egiten ditugun ekintza horietan, ez? Eta hierrak ez dakiz zer, horrekin batzen dugu dirua, eta diru horrekin bildu gaitezke garraioak ordaintzen ditugu taldean, ze azkenean, sakabanatuta baldin bagaude, eta nini behar naiz Pamplona, luego tengo que ir a tal, ezin gara sostengatu, orduan erabiltzen dugu, gutxieneko batzuk asetzeko taldean, ¿ez? Y también por querer apropiarnos también espacios. Vale, bai, guk bai ditugula harremanak, ez? Instituzioekin batez ere berdintasun teknikariaekin eta udaletxeko berdintasun zinegotziekin, ez? Eta hor ditzen adibidez, orain dela 2 urte baita ere iriki zuten jabekuntza eskola, orduan guk espazio horretan ere parte hartzen dugu. Karo, honek bai eragiten digula, ez? Adibidez, ez? Adibidez jartzagatik martxoak 8, antolatzen baldin badegu herri mailan, baiara mailan, eta gero baita igual udaletxeekin behintzat komunikatzeko zer egiten ari garen edo nola antolatu behar ditugun gure ekintzak, karo, hor
kriston desfasea dau, nun igual astero eukitza ditugu 4 bilera, adibidez, 4 espazio ezberdinetan egon behar garelako, zentzu horretan, orduan, guk, adibidez, instituzioekin edo kasu honetan herriko udaletxearekin ditugun harremana, pues, desgaste bat suposatzen duela, ez? Eta nik bai ikusten dut bestelako esparrutan, ez, udaletxek gehien tiratzen dute mugimendua edo dala mugimendu feminista, ez, baita ere zentzu horretan, protokoloak egiteko orduan, ezakit, ez, jaietara begira edo bestelako esparrutan, berdintasun planak, kontraste bilerak egiteko, ezakit, ze ekintza egingo dituzue zuek aurten, behar dugu jakin, hau publiko egiteko eta aurre egoteko, eta ezakit zer, edo ezakit, horrelako espazio pila bat sortzen direla instituzioekin lan egiten dugunen, orduan, eta hori dena baita egiten dugu hor gaudelako, eta ikusten dugulako baita ere hor egon behar garela, ez? Baita ere, gu adibidez hasi ginenen, herrin bat zeon berdintasun mai bat, ez? Hasiera bat, eta hori izan gure hasierako elkargune bat, ez? Ja dagoeneko zeolako estruktura hori markatuta, eta orduan hori izan gu gero koordinadora sortzeko, ez? Beste bide bat. Orduan bai ikuste ditugula behar direla horrelako espazioak baita ere, berdintasun mai bat, jabekuntza eskola ezakit horrelako erramientak baita ere instituzioen partetikan, ez? Baina nik baita ere galdetzen beraiek zer egin dezakete guregatik, ez? Nik ulertzen dut, eta guk baita ere ikusten dugula modu estrategiko batean egon bar garela, ez? Protokoloaren inguruko lanketa egiten dugunen, protokolo aktibatzen danen hor egon nahi dugulako, ez? Baina horrek zer suposatzen duen, baita ere lankarga asko eta presio asko zentzu horretan, orduan, bai. Orain. Nik esango nuke erakunde publikoekin momentu honetan hor dago bezala behintzat ez dago harreman bat horrela deitzeko, batez ere hor lana momentu honetan interpelatiboa delako. Hau da, saiatzen gara antolatzen masa bat edo perfil batzuk herriberakoak direna esateko edo antolatzeko jende bat euskararen alde egiteko haien herrietan, eta gero jende hau saiatzea egiten harremana batez ere udaletxekoekin, baina udaletxeetan egoerak ez dago ez euskaraz literalki orduan, hori egiterakoan batez ere bai, aparte da haiek pertsonalki udaletxeko gobernuek daudela euskararen kontra, udaletxe bertan ez daude gauzak euskaraz esan nahi dut, ez daude gauza bilingüetan, gauza horik ez direla existitzen. Orduan zentzu horrekin ezinezkoa da egitea harremana udaletxeko jendearekin eta beste erakunde publikoekin, nik esango nuke batez ere dela hori, lan interpelatibo bat Nafarroako gobernukoei zonifikazio lege hori nik esango nuke hori ezabatzeko, baina behintzat aldatzeko eta egoera hori juridikoa dena eta gobernutik aldena aldatu hori planteatzea edo behintzat mai gainean jartzea, baina erakundi publikoekin olako moduan de, bilerak egiteko eta gauza horik, ez, baina dira gehiago interprelatiboki herriatik gizarte mugimendu bat bezala, baina ez harreman zuzenkide Aliberian da, nahi dugula igual modu legislatiboan ezagin nola zan gauzetan eragin izan, aldi berean ikusten dugu adibidez ez dakite generoaren, emakumeak babesteko atere izan dituzten araudi guzti horik, gaur egun ez dutela egiten emakumeak ez jasotzea indarkeria matxista, no? Como que nahi dugula puntu batera altzea de venga, hau kutzien ez instituzioetan sartu ahal den moduan, aldi bea es como, pues, no, sigue matando, baina, es un poquito como, bai eta ez, eta beti dago ez da bai da hori ez. Bai, eta horrekin ari adibidez, behin pentsatzen, sortu zen ideia de, orain egiten dugu Nafarroan euskara ofiziala.
bat-batean. Venga, Nafarroa osoa, euskara ofizial izango da. Baina ez badugu egiten pedagogia hori guk hor dagotik egiten duguna, de euskara da zeo zer, ez beharrezkoa, baina bueno, bai lotura bat egon behar dela euskararekin, eta umeak euskara ikastea, eta bar, ez dela nada del otro mundo, eta horrelako pedagogiak ez badugu egiten, la gente apuntaría a sus hijos a las clases de euskera que se ofrecen. Hor dago guretzat zalantzere bai, ez? De, bale, legalki ezabatzen dugu legea, baina gero sozialki ez badugu harreman hori euskararekin, nola lortuko dugu benetan, ez izatea bakarrik zer legala dena, eta listo. Horregatik, hor dagotik saiatzen dugula egiten, bueno, hau injustua da, saiatu behar garela aukentzen, baina ere bai, egiten lehenengo hurbilpen hori euskararekin, ze ez dago hurbilpen bat, euskararekin herri askotan, orduan, hori ere bai nik uste. Bai, eta gure kasun adibidez, igual badago hurbilpen hori, ez, nun badagoen nahia bat protokoloak egiteko eta hau dena, baina, karo, gero benetan instituzionaldetik dagoen benetako barne lanketa bat egiteko nahia eta aldaketa sakonago bat esango nuke hori ez dago. Osea, azalean gelditzen den zerbait dela esango nuke baita ere, Osea, lan askabat daitek. Bai, hori da, bai. Bueno, bai importantea eta interesgarria. Azken gaiari helduko diogu, eta hau ere importantea eta da, ikerketek esaten duten bezala, Euskal Herriko gizarte mugimenduak oro har, elkarren arteko aliantzak egiteko prest eta jarrera horrekin daude, ezta? Intersekzionalitateak esaten du, nire impresio da, datozen ez da denbora pea zait, esaten hilabeteak urteak edo hamarkadak, baina uste intersekzionalitateaz asko hitz egin beharko dugula eta asko mamitu beharko dugula, zer dan benetan hori eta nola egiten den, ez? Baina, hor tresna bat badagoela eta ikasi beharko dugula aplikatzen gurean, ez da? Hau zergatik diot, sarritan aliantzak esaten delako, eta aliantzak, txapel orokor bada, eta hor sartu liteke edo zer gauza, eta denak ongi etorriak, edo ez, baina ia benetan aliantza horiek baduten azpian, elkarlan horrek albideretzen duen, orain baino, nola esango nuke, eremu justuago bat, eta elkarren arteko botere harremanen kudeaketa bat, eta guzti hori, ez? Hori izango litzateke, nolabait modu sakon batean aliantza horiek zeratzea, ez? Lehen galdera sinpleagoa, ez? Ze harreman dituzue, alde batetik, uste dute hirurok militantzia diferenteak edo borroka diferentetan kokatzen zaretela, zeuren baitan ere nolabait intersekzioaren irudi hori baduzuela, ez da? Eta normalean gainez borroka horiek gorputzean gertatzen dira bezala batera doaz. Ez gara 3 eta 4 eta 5 pertsona egunean zehar, baizik pertsona bera gara, leku diferentetan, ez da? Zeuen mugimenduetan, kolektiboetan, ze aliantzaren inguruan ze iritzi, eta norekin landu izan duzue, nola landu izan duzue? Zarean beti izaten dugu ez, guk aliantzak hitza erabili ordez zubiak sortu nahi ditu dugula ez, azkenean eraikitzen dira modu berdinean, iguale, eta daukatela puntu bat, elkar puntu bat, baita izaten dugu hori, aliantzak ez dira inpoteratxoak benetazko ekintza bezala, ez, askotan daukagu aliantza hitza ahoan, eta ez dela nahikoa esatarekin aliado naizela, ez, baizik eta ikusi nahi ditugula benetazko ekintzak, ez, nahi dugula ja akziora pasatzea, solidaritate batera heltzea, involukrazio batea heltzea, konpromiso bat hartzea,
gure jarrerak errebizatzea, ez? Hitza esartzea besteei, ez protagonismoa, osea, benetazko, ez? Oso polita dian hitzak, baina praktikan dugu eta praktikara eraman. Eta gero, bueno, pues, harremanetan gaude, pues, ezagik, aliantza, emakume mundu martxarekin, beste plataformaekin, movimientu feministarekin, antirrazistarekin. Eta, bueno, gaurko egunean, aipatu nahi nituen, Euskal Herrian dauden eta, bueno, igual beste txokotan baita, baina, bueno, Euskal Herrian dauden beste kolektibo, askotan dago irudi bat, ez, pertsona migrante eta razizatok, ez gaela antolatzen, ez ditugula espazio propioak, ez ditugula diskutsu politikoak, eta gaude, ez, pues adibidez ditu kolektibo migratu batzuk, EH feministak nika, diela emakume mikeragoase batzuk, kolektiba trabajadores africanas, Comunidad Negra y Afrodescendiente en Euskadi, badugu Abiaial elkartea, erregularizazioa orain plataforma, ze gero, bueno, tarterik balin badago aipatuko du pixkat, gero dago kolektibo bat emakume migratu soziosanitarioak, zazkenean atera izan da zaintzaren kontua ez, norengan erortzen da zaintza, emakume migratu nortzuk dauden zuen seme alabak, zuen aitona amonak zaintzen, zer nolako balintzetan, eso de la esclavitud moderna, deitzen dena trabajo de interna, gero papeles para todos plataforma, raíces kolektiboa, kolektibo neopafrikano, ero baitu bizitzariak top mantarekin, eta Bartzelona edo Madrid beste kolektibo batzekin, baita Amuge elkartea, dela elkarte egiteko dela Euskal Herrian, besteak beste, eta hori, simazamenta, esan duzuna esan duzu solidaria, no, esan duzu intersekzionalitatea. Edo hori da beste galera. Bueno, esango da, gero egitza pasatzeko. Bali hori da, ez? Aliantzak, eta ikusten ditugu, bai da osarean militatzen dute espazio ezberdinetan, baina militatzen aparte, pues, baude aliantza zehatzak, bueno, igual ez dugu espazio berdinean militatzen, adibidez nik ez dute martxoak 8aren plataforma militatzen, baina martxoak 8 bat begira, non dago agenda komun bat, pues, batzen gara, ez, azkenan martxoak 8 da, como, ez guztion agendan egun bertan eguna, kalako kontuak. Eta gero, aipatu nahi genuen intersekzionalitatearen kontua dela, gaur egun como instituzioen partetik apropiazio bat eman dela, eta dorzetarako erabiltzen dela intersekzionalitate hitza ez, eta azkenean hemen gutxien ez Euskal Herrian intersekzionalitate entzuten dugunean, dudanean, beti como que falta zait arraza, ez? Beti aipatzen du generoa, beti aipatzen dugu adina, baina guk uste arraza ez agertzen dela, eta nolabait kondizio horri balore gutxiago ematen diogu beste gauzen gainetik, ez? Osea, igual daukagu oso barneratuta sistema matxismoa sistematikoa dela, eta opresio zapakotza sistema hori oso argi daukagu, baina gero arraza izatearekin ez da gauza berdin ematen ez, adibidez ez egoera matxista bat baldin bada emakume bat erasotzen baldin badut, pues beti izaten dute emakumeari, pues babestu dute emakumea, erasotzailetik apartatzen dute, erantzun medidak edo protokolo oso zehatzak daude, baina gero pertsona arraza izateok indarkeria jasotzen dugunean, eskatzen dugute beti gure erasotzailearekin negoziatzea edo akordio batera heltzea, no, pero habla con esta persona, eskutsale, ez dakiz zer, eta minimizatzen dira eta gauz estrukturak batetik kentzen dela, ez? Bale, nik hemen bai aipatu nahiko nuke lehen atera dien gai batzuk, ez? Justo zuen ponentzian zubilanen inguruan eta hori ez, eta hori bai ikusten detela oso harremanduta dagoela aliantzekin, zentzu baten. Askotan
iruditzen zailen baita ere hitz egin dugunen militantziaren eredu hegemoniko honekin, eta honek eragiten dituen presioak eta lankargak eta hoiek ez, marko horren barruan kokatuko nuke agentziaren kontzeptua ez, agentzia ze modutan eta nola ulertzen dugun ez, hau, bueno, tarte hartuko eta honea ekartzeko ez. Dago autora bat, Saba Mahmoud deitzen dana ez, eta beak egiten du agentziaren inguruko irakurketa interesgarri bat ez. Ella cuestiona la agencia social como un sinónimo de resistencia a las relaciones de dominación, ¿no? Lo que impide el análisis en algunos movimientos. Y ella aboga por una concepción de la agencia como capacidad de acción que se habilita y crea en relaciones de subordinación. Hauena ekarri nahi nun, batez ere, igual lehen egun janen hitzeiten ez, militantzian ereduen ingurun, eta askotan igual zergatik kolektibo ezberdinek ez diran gerturatzen, talde batera militatzera, edo askotan ateratzen dan beste ideia bat baita ere izaten dalako pasibotasuna, ez? Eta iruditzen zait militantziaren barruan baita ere aterki zabal bat deneinen agentziaren markoa bere horretan hor sartzen dela eta agentziaren perspektiba hori iriki behar degula, ez? Porque ulertzen baldin badegu militantzia baita ere talde batean militatzea bakarrik eta hortikan ekintzak eta egitea ez gara ulertzen ari como bere osotasun osoan, ez? Orduan zentzu horretan, beste kolektibo batzuetatik, beste norbanako batzuk baita ere egiten dituzten ekintzak, agentzia bezala eta militantziako esparru batean kokatzea ere interesgarria iruditzen zait zentzu horretan, ez? Nun, adibidez, gertukoa izan deten zerbait, ez? Emakume batek ez dakina euskeraz ez gazteleraz, ez, eraso bat jasan zuen herriko plazan, ez, orduan gerturatzen da eta esaten du, karo, nik momentu horretan bai sentitzen nuen nire eskubidea nuela horri erantzuteko, ez, eta orduan, baina, karo, ze mekanismo auki ditzazket, eta, horregon ginen hitz egiten, eta berari atera zitzaion, no, edo ez esatea eta keinu batekin, ez, como performatibitate hori erakusten. Karo, iruditzen zait, eta hau da pixkatekarri nahi nuna honea, ez, militantziaren barruan agentzia horren aitortza ematea eta begirada hori irikitzea, ez? Zentzu baten, norbanako bezala edo kolektibo bezala ere, eragiteko gaitasun hori aitortza bezala aipatzea, ez? Adibidez, herrian dauden bestelako eragileekin, igual, como grupos de ayuda bezala, igual identifikatzen dituguna kanpotik, ez? Emakume ezberdinen kasun, ez? Emakume etorkinak izan daitezkela, ez? Justo ni adibidez hor egon naizelako. Ez ditugula aitortzen, ez, militantziako beste esparru bat bezala, ez, eta ez balukete eukiko agentzia bat, edo ez balin balukete nahi, como beraien errealitatea aldatu, ez, orduan hori ere aitortzea, garrantzitsua iruditzen zait, batez ere aliantzen ingurun hitz egiten degunen, ez, markoa irikitzeagatik batez ere. Plan, igual zeini begira gaude, zeinekin nahi ditugu aliantza hauek eraiki, ez? Guazen igual perspektiba hau irikitzea, beste sujetutasun batzuk daudelako zentzu horretan, eta horiei ere aitortza ematea, eta ez begiratzea como jarrera paternalista batetikan, baizik eta identifikatzea agentzia hori dutela, eta beraiek ere eragiteko gaitasuna dutela, dauden markoan egonda ere, ez? Orduan, pixkat hori nahi nun komentau, aliantzan ingurun eragiten duelako batez ere, bai. Itzi dut. Vale, orain zoi entzute bain, kontrolatu naiz, guk bizi dugun errealitate oso ezberdina da, eta ez da bakarrik gizarte mugimenduen edo antolaketa hori begiratzen, baizik eta politikoki ere bai. Osa, nik uste dut, gure gizartea askoz despolitizatuagoa dagoela, orokorrean. Osa, hau da, guk orain daukagun aurrean erronka horiek, nik uste eta aliantzak egiterakoan oso ezberdinak direla. Hau da, eske planteatzea egita zer martxoak zortzerako zure herrian, es una revolución. Eta hori dira gauzak hemen super normalak diren herri guztietan egotea kontzentra bat zure herrian, eta hori gure herrietan ez da pasatzen, eta da super arraroa y es la feminista de turno que está haciendo cosas. Orduan horrelako gauzak nik uste bai, kontonartu behar dugula batez ere, guk lantzerakoan, zadibes nire gertatzen batzutan joaten naizela, y pienso que sigo estando aquí, hora, como ez
zaude hemen eta hemen gauzak beste puntu batean aurkintzen direla. Eta aliantzak egiterakoan nik uste garrantzitsua dela bai, bueno, edo nik egiten dudan irakurketa da, soziologikoki batez ere gazten artean bi tendentzia daudela, zonalde hori, Iruñetik, bueno, edo TAF, Iruñetik eta Lizarratik, beraz, dagoen leku horretan, bi tendentzia ezberdinak daudela, bat dena, gazten artean batez ere, jurrismoa deitu dudan hori, nire lehenengo hurbilpena euskararekin da, a través de Roten, eta eta horrelako gauzak, eta gero beste bat dena, espainolista goa dena, eta me ponga pulserita, porque soy super español. Orduan, hori bai lantzerakoan eta lantzak egiterakoan, gertatzen dena da, leku jurru horretan, gazten artean dago, gazte asambladak sortzen, ez dakit zer, eta orduan batez ere lan hori agerraldiak egiten du, egitea aliantzak gazte asambladak hauekin, eta gazte asambladak hauekin lantzea, eta euskararen egunak adibidez antolatzea, lehenengo hurbilpen hori egiteko euskararekin, eta batez ere hori egiten da musikaren eta aisialdi horren bitartez. Eta gero gertatzen da beste leku horretan da asko zailagoa dela sartzea eta zeo zer antolatzea ez dagoelako ez antolatua herrietan. Orduan, batzutak geratzen da pixkat como champiñonadas, adibidez, egitea argazki bat pankarta batekin, ez dakit zeren inguruan. Orduan, nik uste aitortu behar dugula gure gura, adibidez, antolatzea kotxe bat, 9 pertsonekin, jotea, ez dakit, Iruñera mani batera euskararen alde, hori da aurrera pausu superhandi bat. Edo zaiatzea pertsonez berdinen artean, esatea ez dakit, saiatuko naiz euskararen klase batzuk aurrera eramatea gure herrian, kriston aurrera pausua, edo zaiatzea A eredua irekitzea zure herrian, kriston aurrera pausua, eta A eredua da bakarrik izatea, optatiba bat, zure eskola publikoa, ez dakit nola esan, horrelako gauzak bai batzutan geratzen direla hor de, bueno, eso es una mierda, egiten badugu konparaketak beste egoerekin, bai, honenek uste dut batzutan, bai, begiratu behar du logo gehiago, nola dagoen gizarte hori zein den komplexutasun hori eta horregatik interseksionalitatea niretzat oso garrantzitsua bai ulertzeko zein den gure errealitatea eta nondi gatoz eta zein izan da tradizio historiko hori eta ez da egon tradizio politikorik hemen dagoen bezala eta horrelako gauzak ulertzea bai guk lantzea eta aurrera eramateko gauzak oso garrantzitsua dela eta batez ere euskararen kontu honekin, ez? Euskal Herriko gizarte mugimendua euskararen inguruan dago antolatuta, euskara da ardatz nagusiena, ez dakit, herri batera, esatera, behitu, egingo dugu ez dakit zer euskara, ez da van a decir, ya, claro, bueno, pues igual, entonces no quiero. Eta horrelako gauzak gertatzen dira, eskadibidez, daukate anekdota bat de Zetak taldea, musikaren taldea. Joan zen Andosilara, dago herri osako mugara, bideo bat grabatzera. Eta kontaktatu zuen, horrekin, herriko eragileekin, ez dakit zer, eta lehenoa, la gente super ilusionada, ze guapo tal, eta gero jendeak enteratu zen, pues que era en euskera la canción. Orduan ja, jende batzuk egin zuen, de guk hor ez dugu parte hartuko. Bai, egia da, Andosian bai dagoela super gazte asamblada bat oso pontetan dagoena, ez dakit zer, eta adibidez, jende hori bai lagundu zuen, baina, bueno, horrelako gauza bai gertatzen dira. Orduan, bueno, bai euskara dela, super transbertsala gizarte mugimendua, baina, bueno, gure realitatea askoz ezberdinagoa da, eta nik uste orain gaudela zaiatzen, beste modu baten. Bai, bueno, intersekzionalitateen lezio bada lekuan leku taldean aldia egin behar dela gauzak ez da. Bueno, zuen entzulon tarte irekiko dugu. Galderak, edo iruzkinak, edo zalantzak. Amaitzeko, puntu bat zen, zein zien zailtasuna, kanpora begira ez dakiz zer, eta mugimendu antirrazistan bizi izan duguna da, azkenean, bai agenda feminista edo herri mugimenduetako agendak, beste norbaitek markatzen duela.
Eta beti da, ez dela como elkarrekiko agenda bat markatzen, baizik eta nik sartuko zaitut nire agendan eta egun honetan pentsatuko duzutan. Baina guk gure errebendikazioak eramaten dituena adibidez kanpaina hau eraman izan dugula hilabetez Euskal Herri eta Estatu Espainolean 500.000 sinadurak lortzeko 500.000 pertsona erregularizatzeko eta horretako behar genitu sinadurak eta horretako jende horrek izan behar zuen lan Espainiarra ezak zer eta izan da sentitu izan dugula espazio askotatik ez dela gureganako hurbilketa bate eman eta gu ere, aurre jarraitu kanpainak eraman izan du komunitate migratu eta razaizatuak, no? Baina guk gure alakoak eramaten ditu denean, hori dia adibideak aliantzak praktikan jartzeko, ezin duzu zure burua aliatu bezala identifikatu, baina gero alako ekimenetan ez parte hartu ez azkenean. Holako gauzak orduan, eskaintza bezala, edo nola jarri ezakezu martxan zuen aliatu txartela? Alako ekintzetan parte hartu zez, esan duzuna ez, azkenean igual mugatzen zarela zure militantzia espazioara, baina zaitik ni joan behar naiz, ni banoa nahi duelako ez, ni banoa martxoak 8 baterako, martxoak 3 baterako, baina gero gure manietara ez da, ez duzu ikusiko mugimendu feministako kide bat, ez duzu ikusiko ez dakizten mugimenduko kide bat ez, eta azkenean feminismoa antirresista izan behar da, dekolonial izan behar da, antikapitalista izan behar da, eta denak bateran ikustean behar diela ez azkenean. Bai, eskerrik asko zuei. Araiak lehenengo hitza hartu duenean, aipatu duzunean herri beran euskaren aldeko beste elkarte bat zegoela eta zuek sortu zenuten beste bat, pixkat beldurtu naiz. Zer eta, Euskal Herriko beste ezaugarri bat da, gizarte movimenduetan zatiketa egotia. Eta pentsatu, hasi gara hemen zatitzen euskaren aldeko movimendua, eta orduan ikusi zorionez ez dela horrela izan. Eta, nahi dut, zu pixkat hori aipatzea nola izan den hori, eta, zuen arteko aliantza badagoen, edo nola egiten duzuen elkarran egiten balin behar. Eta ere igual, Ainara eta Marinari galdetzeko, edo pixkat lotzeko zuek hasieran eman dezuen hitzaldiarekin, hor, iruditu zait, ere bai, aipatu duzuela, gatazkaren aurrean, movimenduen jarrera dela, nik uste, heldutasun puntutik, oinaretara jotzea, balorean jartzea horizontaltasuna, eta horrela bain bada, iruditzen zait, guen dela 10 edo 15 urteko senatokitik aldaketa handia eman dugula. Zorionez, eta iruditzen zait, ez dela bakarrikan aldaketa soziala edo soziologikoa, baizik eta aldaketa kulturala. Gizarte movimentuetan eman den aldaketa kultural sakona. Horren nahi dute bai, zuek abore ze esperientzia edo ikerketa horren bidez ze nola ikusten duzuen. Ez da zatiketa bat. Hori baldin bada, beldurra ez da zatiketa bat. Eta bai, dago aliantza bat, super argia dena, eta gutako batzuk daude agerraldian, eta aekan, eta euskararen mugimenduan herriberan. Eta nik esango nuke ez dela zatiketa bat, ulertu behar duguleko agerraldiaren lana, da gehiago espazioak sortzea euskaraz hitz egiteko, hau da, jakin behar duzu euskara, jakin behar duzu euskara, baina dira gehiago elkarguneak hori euskaraz hitz egiteko edo euskara, ja izan behar duzu hurbilpen bat euskararekiko. Eta hori ez da gertatzen orokorrean gure zonaldean. Horregatik ikusi genuen beharrezkoa zela aparte de izatea, kriston antolakundea dena edo eragia dena, adibidez, agerraldiak egiten duena, kriston gauzak euskararekiko, sortzeare bai, beste, ez da eragia bat, da herri dinamika bat, beste, ez dakit nola deitu, baina,
saiatzeko beste bide batetik egitea euskararekin lotura hori gure zonaldean, ze beretan existitzen da euskarafobia dena. Eta ez dugu ere ez egitea dena euskaraz, jendeak ez badu ezer jakiten. Eta hori da realitatea, jendeak ez du jakin. Ez dago, nire herrian adibidez G-eredua dago. Eta G-eredua da ez dagoela optatibarik eskola publikoan. Eta, claro, horregatik guk ikuste genuen beharrezkoa zela bai, gero sortzea beste herri dinamika bat edo beste eragile bat lantzen duena gehiago subjektibitate hori edo egiten duena pedagogia bat soziologikoa dena, hau da, herrietan egiten dena, euskarafobia hori poliki-poliki kentzeko eta lehenengo urratsak aurrera eramateko euskararekin. Nik uste hor dagoena ezberdintasuna. Ez dakit. Gure ikerketan guk aztertu duguna gutxi sakondu dugu gatazketan, baina egon badaude. Eta horiek ezberdin kudeatzen dira leku komun baten, espazio komun baten dago zenin, ezberdinek parte hartu nahi daben espazio komun baten dago zenin, hor sortu aldin gatazkak, adibidez uka aipatu duzun heldutasun hori edo, egitura horizontalena edo oinarrizko adostasun komunak bilatzearen eta hori espazio komun batzuk partekatzen direnean, bai saiatzen da, elkar ulertzeko ariketa hori egitera eta pixkat zubigintza hori, elkar ulertu, elkar hobeto ezagutu, elkarrekin proiektu ezberdinak aurrera eruteko, baina nahi komun bat dagoenin. Hori ez dagoenin, nik uste dut, herri mugimenduetan gatazkak badaudela, ematen direla, eta beti ez dala posible hitz egitea elkarrekin edo eta egitasmo komunak aurrera erutea. Orduan zentzu horretan, nik uste dut, segun nondik heltzen garen, proiektu batzuetan nahi komun batetik heltzen garenin, hor bai badago alegin bat, baina beste batzuetan ez da posible, eta bakoitzak bere espazio propioak lehok aipatu dituen horiek ematen ditu, da nik uste dut, adibidez, badagoela, ez dala guztiz dramatiko bez, batzutan esaten dela, oin ez da momentua elkarrekin hau egiteko, bakoitzak bere hausnarketak eman behar ditu, eta etorkizunan ate hori zabalik gelditzen da, baina ez da forzatzen bez, nahi dut esan. Ez dakit ulertu baten. Bai, ni galdetu nahiko nuke hemen hitz egin da zeharremana duten erakunde publikoekin, baina, ikusirik, behintzan ere ustez, herri mugimendua hain da zabala, anitza, dispertsatua, bestakit, eremu ezberdinetan, inkluso sektore edo problematika baten inguruan ere, oso sakabanatua, bakoitza bere ikuspegi, bere zehaztasun, inabardura, hori gizarte aldaketa batean globalki kokatzeko sekulako puzlea da. Globalki kokatzea, nahita ez, igual egon daitezke beste bideak, baina gure gizarte honetan proiektu globalak eraldatzaileak emateko erakunde edo entitate politikoak daude, edo sindikalak. Horiekin, alderdiekin, sindikatuekin, batzudan oso harreman gora beratxo izaten da, depende zer ideologia dauden tarte donoski, baina zuek nola ikusten zute zen, aldi berean zerate eragile aldatzeko alegia proiektu global baten barnean, baina bakoitza bere esparruari helduz eta bere nabarduari helduz oso gatazkatsua sortzen dira harreman horiek. Ez dakit nola bizi dezuen hori, ze guzpide dezuen, zer rola bihor duten, zuek beraiek nola eragin alderdi, sindikatu eta erakunde horietan, ez bakarrik erakunde esaten dut udala bezala edo gobernu bezala, edo batzar nagusi bezala.
alderdietan bertan ideologia bat tartean dagoen erakundetan. Izan gazte mugimenduan, nahiko eratua dagoena globalki, eta esparru desberdinak hartuko ditunak, izan sindikatu batean, izan alderdi batean. Ze harremanak, nola ikusten dezute uztarketa hori? Nik uste ez dezakean bakarra da, nik uste gu ez garela, bueno, bai, no? Es como un camino de vuelta, baina igual handik ere urbildu behar dela gehiago gizartera eta alago espazio militantetara eta autogestionatutara. Ez dugula, como bai, nik ez dut uste eraman behar dugula un plan super tal, venga, hau jarri, no? Sino que egon behar dela una interakzio entre gizarte mugimendua eta haien partetu, nik ez da gizte esan, nik badakititut galderak, adibidez, sindikatuak langileen eskubidetaz aritzen dienak, bale, baina ez da langileek, migratuentzat, egora administratibo irregularrean dauen langileentzat, segiten ari dira sindikatuak atxarretartasun denaren kontra adibidez, pues nik baditut kalderak, eta han botatzen ditut, eta guk aldarrikapenak bat ditu beti. Asuntoa da, ea, hango jendeak heltzen dien gu gauden espazioetan. Sin más, ez da bat erantzun magiko, ez dakizuek. Nik hor apunte bat, komentatu da puzlearena, puzlearen ideia hori azkenen como mugimendu asko gaudela eta igual bakoitza dauken artikulazioa eta estruktura modu ezberdin batean funtzionatzen degula, Hori horrela da, baina eske errealitatea hori da baita ere, esan nahi dut, gu taldetan funtzionatzen dugun nukleo txiki hauetan horren arabera funtzionatzen dugu eta konfigurazio horiek zentzurretan ematen dira. Orduan noski Leorekin ados nago zentzurretan ez nun elkarlan horiek begirada horren arabera ekarri behar ditula, puntu komun horietatikan hastea izan daitekela gako bat, interpelazio horietatik ezakit. Aditzen da, bai. Aiztien solastua militantzia ereduetaz, nik igual ere, eta baita intersekzionalitatea eta kontan hartzeko agian ekarri nahiko nuke ere, ze igual militantzia ereduak aldatu dira, sensazioa batzuetan erabiltzen diren tresna edo taktikak, batzuetan ere eraldatzea kostatzen zaigula, eta beti lehenotik etortzen diren herramientak erabiltzen ditugu, eta hortarako kasu ekarri nahiko nuke, adibidez, azaroan 30erako mugimendu feministak deitu duen greba orokorra, zaintzaren inguruan, eta hori planteatu zenean, ustut mugimendu feministaren barnean egontzela eztabaida bat, justo zaintzari lotuta sektore prekarizatuen agian ezin du greba orokor batean parte hartu, internoak direnak, hauniztan, zaharretxetan daudenak, jartzen diren zerbitzu minimoengatik ezin dute parte hartu eta justo aukeratu da berriz ere taktika edo tresna bat, feminismoaren barrenean dauden sektore batzuk, agian protesta metodo horretan kanpoan uzten dituenak, eta hausnarketa honekin eta ikusita ere talde arrazializatuen ordezkari bat dugula, eta pixko nahiko nuke jakien hori borroka molde horiek ze puntotaino batzuetan zailtzen duten intersekzionalitate hori edo aliantza horiek, eta agian ere buelta bat eman beharko genuela ez bakarrik militantzia ereduari, baita borrokarako zen metodo erabiltzen dira. Bai, nik hor, militantzia hegemonikorren inguruan hitz egiten deunen, baita ia praktika horien inguruan hitz egiten, azkenen gure egunerokotasunen eta edo estrategia politikoari begira, ekintza egin nahi ditugun sartzen da militantziako esparru horretan, orduan noski nik ere ez hauzket erantzunak, ezen izan daitezken bidea, baino
idealena izango zen espazioak sortzea horren inguruan hitz egiteko, ez? Eta berze tresna izan daitezken erabilgarrik, denon artean, ez? Hori aurreratzeko edo elkarbanatzeko, baino iruditzen zait ezakitze nolako espazioak igual ez diren egon. Esan, noski mundu guztiak ez daukala aukerarik greba bat egiteko, horregatik, nik ez daukat ez da grebaren kontrako posizio bat, baina ez dut grebarik egingo, nik ez dut grebarik egingo, greba egiteko lan bat izan behar dugu, ez? Horretaz aparte, ez da ordaindu gabe, momentu hauetan, lan egabe, pero sin más. Asuntoa da, hori, askotan, hori alde batera utxita ere, txamoni guztiak ezin duela gorputza jarri. Txamoni guztiak da super guai, ir, quemar contenedores, nire gorputza, igual ni ez jarriko delante de toda esa que vamos a quemar Gasteiz, te imagina. Ez dut ezaten hori pentsatu izan dudala, eta egiteko asmorik daukadala, baina, esan nahi dut, espazio askotan ezin dugu gorputza jarri edo ezin dugula gauzak moduz berdinan aldarrikatu, zegoale guretzako dien konsekuentziak izan berdinak, horregatik. Eta ezin diogun mundu guzeri exigitu gorputza jartzea, igual, lehentasun bezala izan beharko zen, nortzuk, vamos a una mani, gure artean nortzuk daude egoera hor baten, nortzuk jarri izakete gorputza non. Pues igual, ideia da hacer un círculo alrededor de tus compas migradas, por ejemplo, o no ponerlas delante, o no decir, ay, es que esto es borrokatzen, porque, pues es que ezin dugu, eta baude beste borroka egiteko erak, iaz da, askotan, bai, gustatzen zaigun molderietatik ateratzea, baina badaudela beste batzuk. Ez daukat ideiarik ez dut, baina, badaude. Nik horrekin lotu nahi nun, iruditzen zaitelako hain justu ere mugimendu feministak problematizatu dula oso klasikoa zen borrokarako tresna bat eta eman diola beste zentzu bat. Ez uste planteatzen nahi danik inundik inora orain dela 20 urteko greba orokor baten parametro.